Bega ba, bai. Bukatu ezagun atzo geratu zitzaigun azkeneko atala, MOSFET transistorei buruz. Atzoko rollo guzti hori sartu ondoren ikusi ditzagun transistor hauen azkeneko beste ezaugarri batzuk. Lehen da bizikoa, hauxe, marraztu behar dut hemen, izenburua oraintxe jarriko diot, marraztu behar dut orain transistor hauen bere egitura, bere erdieroale egitura, berriz, zagitzen bat garren aldiz. P gorputza, N gutxi dopatuta, drainatzailea, N gehiago, kontaktu hau hementxe, gorputzan eta N horretan, itxoen hor laxe, beste hau hemen, hemen D, eta gure G, isolatuta, hementxe. Hau baritu gea, etengailu bezala funtzionatzen, hemengo sareari intensitatea norabide honetan kontrolatzen. Demagun orain, hau polarizatzen dugula tensio altuekin beharrean, tensio negatiboekin. Polarizazio honekin, tensio ikuspegitik plus, minus egiten dugula. Erabilera praktikorik ez dauka. Da bakarrik ikusteko, zer gertatuko zan, itzegin, ez da riragabe, mesedez. Zer gertatuko zan, hori egiten badegu. Bera, tensio altuago bat hemen bajuago bat. Tensio altuagoa bailegatzen da N ontara, baina P ontara ere bai, eta N ontara bajua. PN juntura bat polarizatuta zuzenean. Egoera honetan, hauxe, diodo bat izan behar da. Horrelaxe polarizatuta, zuzenean. S eta D artean, badaukat ben, S eta D artean diodo bat bezala zuzenean polarizatuta daukagu, eta horrelaxe funtzionatu dezake. Askotan teknologikoki gauzak integratzerakoan, behar bada, erraxago da. Osagai berdinak egitea, funtzionalitate ezberdinekin, struktura berdina transistore bezala, beste aplikazioetan diodo bezala, eta bar. Eta intensitatea horrela esetorri behar zaio. Horrela esetorri behar zaio, hemendik, arutza. SD deitu behar diot polarizazio horrekin, intensitate positiboa, tesetik sartuta. Orden, irudikatzen badegu hori diodo baten grafika bezala, diodo honen bere tensioa VD, kasu honetan VSD izango zen. VSD positibo hartzen baldin badegu, zuzenean dagolako, horrela irudikatzen badegu. Eta diodo honen intensitatea ISD bezala positibo hartzen baldin badegu, honen erantzuna izan behar da, diodo baten erantzuna. Horlaxe. Aixola gabe, hemen G honetan zer egitun dugun. Hemen, kanaltxo bat irekitzen badegu, intensitatea beti hemen joan behar da. Ez da aixola behar hemen egiten duguna. Beraz, horlaxe, ondagoenean dio dau, intensitatea pasatu berzaio. Portaera hau, marrazten badegu gure transistorearen grafikan, VDS. ID. VDS. Da VSD alderantziz. Hau da, VSD izan behar da, VDS negatibo. Orden, polarizatzen badegu gure transistorea negatibo, horren txekin dudan bezala. Hau lurrera konektatuta negatibo egiten badu, hemen txegongo ginen, eta ID, norabideokinekin positiboa. Eta horrela, sartzen bat zaizgu, ISD negatiba, erantzuna bizango genuke. Hemen izango genituzke transistorean ezaugarri guztiak, baina VDS negatiboentzat diodo betzela funtzionatea berdu. Hau elkartu genezake transistore honen erantzun osoari. Eta G-muturrau zero mantentzen badegu, orduan izango genuke diodo baten erantzun osoa. Hemen ondagoenean, eta G-mutur hori zero baldin bada, orduan kanala ez da sortzen, eta diodo baten erantzun osoa izango genuke. VGS zero do txikia mantentzen badegu, diodo erantzuna osoa hori izango zen. Ebakiduraren gunearen erantzuna, eta oraintxe berri hau daukaguna. 0,7 volt inguru. Lehen da biziko ezaugarria. Diodo bezala funtzionatzen duelako. Diodoa. Edo MOSFETA diodo bezala. Besterik ez. VDS negatibo baldin bada, holaxe.
Bigarren ezaugarri, temperaturaren portaera diodoa, transistora hauena. Demagun neurtzen degula. Transistore baten bere erantzuna, kanal bat irekitzen badegu, VGS, eta VDS arabera abateratzen zaigu. Giro temperaturan. Temperatura igotzen badigu transistore horri, erantzuna hausi izan behar da. Temperaturaren ondorioz, intensitate gutxi eman behar digu. Erantzuna hau izan behar dugu. Temperaturaren ondorioz, temperatura gehiagorekin, malda txikiagoa resistentzia handiagoa izan behar da kanal horretan. Eta hauxe da, transistor hauen erantzuna temperaturaren ondorioz. Orduen, temperatura igotzen bada, transistor hauetan, bere barneko resistentzia, RDS edo kanalerako edo atzo baitu ginena kalkulatzen gauzak ulertzeko, RDS ahonditu egiten da. Erresistentzia ahonditzen den arabera, erresistentzia ahonditzen bada, pasatzen zaion intensitatea murriztu. Temperatura igotzen bada, pasatzen zaion intensitatea murriztu. Temperaturaren ezaugarria. Baina hone badauka aplikazio praktiko elegante bat. Hauxe, potentzia aplikazioetan nahiko bagendu adar baten intensitate handi bat transistorekin kontrolatzea, erabili ditzakegu potentzia bajoagoko transistoreak, baina paraleloan konfiguratu, horrexe adibidez. Demagun, hemendik intensitate potolo bate etortzen dela, eta kontrolatu behar dugu bi transistorekin. Hau bat, eta hau beste bat. Banatzeko hemendik dator intensitate guztia, erdia egiteko transistore hauen intensitate maksimora ez ailegatzeko. Hau konfiguratzen dugunean, tolerantziak eta bar direla, fabrikazio tolerantziak eta bar direla, eta demagun, hemendik intensitate gehiago etortzen dela, hemendik baino. Intensitate gehiago pasatzen bazaio, honen temperatura honena baino gehiago ahonditu egin behar da. Areagotu egin behar da temperatura. Horren ondorioz, honen erresistentzia ahonditu, eta horren ondorioz, temperatura horren ondorioz, intensitatea murriztu, berotu delako. Eta, beste niko diferentzia, hemendik pasatu. Hau da, bera bakarrik, ezaugarri honengatik, oreka batera hilegatzen da, eta hemen daukagun intensitatea bietan banatzen da antzeko balioekin. BJT transistorekin alternatziz gertatzen zen. Honek intensitate altoa bat baldima dauka, berotzen da, hau baino gehiago, hobeto gidatzen du, eta gero eta intensitate gehiago hartzen du. Eta haiekin, intensitate hau jango zen adar batetik bakarrik. Eta guk banatzea nahi ditugu bietan, intensitate altu hori jasateko. Hau ez da egin transistori bipolarrekin, eta hauekin bai. Urden paraleloan, hau aplikazio praktiko nahiko elegantea da potentzia aplikazioetarako. Bigarrena. Eta azkeneko ezaugarria, ez dakit ezaugarria da, baina hemen bildu ditut gauzatxo hauek. Honi MOSFET transistorearen egitura horrelaxe ikusi dugu. NPN. BJT transistoreetan NPN transistorea esaten genion. Kasu honetan, NPN konfigurazio hauetan transistore hau NMOS esaten zaio. Honi hau NMOS bat izango zen. Eta fabrikatzerakoan egiten badegu harrikoxkorroien inbertsoa, PNP, etengailu hau aplikazio bat lortu dezakegu, baina kontrako tensioekin, kontrako intensitateekin, hau da, PNP konfigurazioa baldima daukagu, gorputza P izan beharrean, N harrikoxkorra baldin bada. Iturria orain gorran jarri behar dut, zeren lagun hau da, NMOS transistorearen lagun inbertitua, eta dena alderantziz egiten du. Jarri behar dut, hemen asko dopatuta dagoen P harrikoxkorra, eta elektrodoa, hau, ez izan behar. Buelta eman behar diegu denetan. Bai materialetan eta bai kontaktutan. Eta azpiko hau, laxe,
P gutxi dopatutakoa, B elektrodoarekin, hau D muturra izan behar da. Hemengo elektrodoa berdin, isolatuta, elektrodoa, G muturra, eta goikoa dago nutzak konektatuta, gorputzara, bestearen kasuan, baina dena alderantziz. Honen simboloa hau izan behar da orain, goian S, azpian drainatzailea, intensitatea simbolari bulta eman diogunez horrelaxe, I azpide, baina orain S-tik sartzen da, eta simboloan gezitxo jarri behar dugu, eta G muturra beste kasuan bezala horrelaxe, beti zintzilikatuta eta kontakturik gabe. P MOS transistorea. Bere portaera beste horren berdin-berdina. S muturra lurrera konektatu beharren, orain konektatu behar dugu zirkuitoko tensio altuena. Tensio diferentzia baldin bada txikia, moztuta. Tensio diferentzia baldin bada altua, pasatzen da intensitatea. Ez dugu gehiago aztertu behar. Gai digitalean bai. Bere portaera digitala bai izan behar dugula, bai behar izan behar dugula, baina oso modu eskematikoan. PMOS transistorea, kontrako materialekin, eta simbolari bulta ematen baldin badiogu, horrelaxe nik uste dute errexena ulertzen dela. Hiru ezaugarri hauek. Diodo bezala, temperaturaren ondorioz daukagune aplikazioari, eta PMOS transistoraren laguna. Eta ja, horro harretan daukazuen azkeneko ataltxo bat, ez diot zenbakiri jarri. Hor daukazue gardenki bat, konparatzen ditugula transistore bipolarra eta MOSFET beraien artean aplikazio ikuspegitik. MOSFET oso ona aplikazio digitaletan. On-off. Ohmikoa edo irekita. Oso ona aplikazio digitaletan. Aplikazio digitalak, ate logikoak eta bar egiteko. Egin ditzakegu ate logikoak, izugarrizko transistore MOSFET txikiekin oso potentzia gutxi gastatuta eta izugarri azkar izan da. Horregatik, zuen mugikorreko edo ordenagailuko txip horietan, milioika horrelatzeko transistorek osatzen dute, ate logikoak eta hori egiten dituzten filtro guztiak eta egiteko. Gai digitalean ikusiko ditugu, funtzionatzen, oinarrizko ate logikoak ikusiko ditugu. Ezaugarri honen ondorioz ere bai, potentzia aplikazio askotan ere, transistore bipolarraren alde, konparatuta abantaila dauka. Ordene, potentzia aplikazioetan ere bai. Nik uste dut horiek direla. Paralelo ezaugarri honengatik. Potentzia hori paralelo ezaugarri honengatik. Bipolarrak ordez, hau, lehendabiziko ezaugarri garrantzitsuna izan behar da, amplifikazio aplikazioa. Ikusi genuen amplifikadore diferentzialaren lehendabiziko etapa nola egin, bi transistore konfiguratuta, aprobetxatuz aktibo dagoenean linealtasun lineala daukana, eta hori oso lineala ere, beraz, amplifikazioa, horrek daukan linealtasuna zona gune aktiboan, hau baina asko zegoagoa izan behar da. Eta zer gehiago? Linealtasun hori dela eta potentzia bajuko aplikazioetan ere, azkeneko gaian ikusi behar dugu ere, oso praktikoa da. Iturri linealak egiteko. Oraingoz ez dakigu zer diren, baina potentzia bajuko iturri linealak osatzeko. Alak, potentzia bajuko aplikazioetan. Eta azkeneko ezaugarri edo abantaila hauekin konparatuta, hauxe. Transistore hau gogoratzen baduzu ezan NPN harrikoxkorrak. Eta intensitatea pasatzen zitzaion osagai guztietatik, zabalera guztietatik. Hau hiri pasatzen zaio intensitatea kanalatik. Orduen, erdieroale material berdinekin BJT asko zera inkarrakoa da. Osa, erdiarole, silizio gutxiago berdetzu behar dugun intensitatea pasatzeko. Hemen, intensitatea hemendik pasatzeko,
organizazioa pixka eta ondixo izan beharko da. Orduan hori ez daugarri edo ezberdintasun bat bezala, osagaiaren azalera guztia erabiltzen du. Osagai erdieroale osagaiaren azalera edo superficie guztia, azalera guztia erabiltzen du eta material ikuspegitik eraginkorrago. Naiz eta biak ere oso txikiak egin daitezke. Osake ez dakit hau. Jakiteagatik. Intensitatea pasatzen zaio. Osagai guztietatik eta hemen kanaletik bakarrik. Eta honen bai, horrein ja bukatzen dugu MOSFET atalau. Seigarren ata, zarata. Zarata hitzak zerbait esaten dizu ez doiri elektronikoki. Mikrofonak eta daukaztuenean entzuten den hori edo zerbait gehiago ikusi duzu edo. Zarata. Gai zakarrena horrentxe ikusi batugu, seigarren hau. Problema besteik ez. Ikusi itzagun problema horiek, eta gero saiesteko, ia badagon moduren bat, edo bintzat murrizteko guen eragina. Seigarren gaia. Gai zakarrena. Eta hori ez garela sartu behar, seinale horiek nola diren, baina sakontzen badegu orain ez zakarrago. Zarata eta electromagnetic interference. Interferentzia elektromagnetikoak. Problemak. Hau idea, Houston, tenemos un problema. La lenda bizikoa hauxe. 6.b. Zarata. Adibide simplena ikusi behar dugu. Erresistenziatxo bat. Horla xe irudikatu behar dut. Bere materialarekin eginda, intensitatearen pasabideari horre oztopoa jartzen. Hau materiala da. Erdierolea izan daiteke, eta erdierole gaian ikusi zenuten, erdieroletan, bestineko materialetan ere, metaletan ere, giro temperatura dela eta bakarrik, horre elektroi batzuk loturetatik ateratzen dira, eta hor daude bueltakan aske. Batzuk pixkatzuk. Orduan, egin behar dugu orain argazki bat elektroi hori eta gelditu behar ditugu. Eta demagun, momentu txorretan, guk ezin ditugu kontrolatu horiek, bizi beharko geha giro temperaturan, eta ezin dugu saiestu elektroi horiek horregotea. Eta argazki hori txorretan, demagun, argazki hori egin dugula. Elektroiak gutxi dira. Baina ikusten zu argazki txorietan hemen elektroi gehiago daudela hemen baino. Bakarrik berai mugimendu aleatorio eta argazki honetan hemen gaixo. Bale, horrein beste bat egin behar dut. Pan, eta urrengo argazkian igual, ateratzen dira, horrela xe. Elektroi gehiago hemen. Hau da, hemen daukagu, karga negatiboagoa hemen baino, altuagoa. Hemen neurtzen badugu oszilloskopio on batekin, belagai neurtzeko elektroi guztioien karga ezberdintasun hori, neurtzen badugu oszilloskopio batekin, hemen pantailan. Eta hemen denboran, ikusi behar ditugu, hemen sortzen diren tensio diferentzia guztioiek elektroioen mugimenduagatik. Oso txikiak izan behar dira eta oso azkarrak. Ikusi behar dugu horrelako seinale bat. Super zakarra, pin, baina hor dagona. Txikia, zeren dauka zer ikusia hor dauden elektroi aski horien tensio diferentziatxo horrekin. Eta hori ezin dugu saiztu. 25 graduan bizi beharko gea, elektroi horiek hor egon behar dira,
ezin ditugu mantendu lotuta, gehienak daudelako, baina pixkatzuk ateratzen dira, ezin da saiestu. Hor dago. Bakarrik, egoteagatik hor. Hau bakarrik, ozten badegu zero absolutura, geldirik egongo zirien denak, beraien loturetan, baina ez da posible. Hau xe daukagu egora hau. Eta tensio seinale honi oso txikia, baina hor dagona, zarata tensioa, edo noiz bestela ikusiko duzu, gu ez sartu behar hau aztertzea. Estadistikako gauzak behar dira aztertzeko seinale horien abiadura, aleatoritasuna eta bar. Baina hortxe dago, oszilloskopioan bertan laborategian ere eskala handiena jartzen baduzu, ikusten da seinale hori. Izan behar dela tresnaren zarata seinalea. Eta hau zindigu saiestu. Hau gertatu behar da, erresistentzia batean, kondensadore batean, bobina, oszilloskopioan tresnan, kable guztitan. Horregon behar dira, biti elektroi txiki batzuk, hor mugitzen, aldi batzutan gehixo hemen, beste batzutan gutxixo hemen, tal, eta tensio diferentzia bat sortu behar dute oso azkarra. Txiki baina oso azkarra. Eta zer eragina izan dezaken honek gudak egun zirkuitotan demagun, lehendabiztiko hau egin behar duguna da, irudikatu behar dugu problema hau, eredu batekin, irudikatu behar dut hau, erresistenzia perfecto batekin, hau erre baldin bada, hau erre, erresistenzia perfecto, zarata gabe, elektroi gabe, eta irudikatu behar dut tensio hori, zarataren tensio hori, men iturri bat bezala. V noiz. Hor laseien. Orduan, adibidez, zirkuito batean, guk ezautzen dugun zirkuito bat, simplenetako bat jarri behar dut, seinale amplifikatzen dugun zirkuito simple bat, jarri behar dut, amplifikadore inbertsorea, adibidez. Amplifikatu behar dugu seinale bat, VI, eta konektatu behar dugu R bat. Honuntza, RB. Honuntza, eta hemen VO. Eta honek, hauen arabera, zan, VO da VI arabera, minus RB, zati R bat, bider VI. Aztertu dezagun orain, zer gertatzen da zarata baldin badaukagu. Sartu ditzagon erresistentzia horietan, eredu hau, zarataren eredu hau. Adibidez, R bat perfektua jarri behar dut, eta temperaturaren ondorioz daukadan zarata, irudikatu behar dut hemen iturritxo honekin, bere V noiz bat. Eta beste honen kasuan, minus plus, V noiz bi. Eta hor daude. Erresistentzia honen bere zarataren iturria hemen dago. Horten aztertu behar du zirkuita osoa. Gainezarpen printzipio erabiltzen badegu, iturri honen eragina irteeran, da hauxe. Honen eragina, hau kenduta eta hau kenduta, izan behar da, honen berdina. Honen berdina, aztertzen baduzu ikusiko duzu. Osake, honen eragina izan behar da hauxe. Minus RB, zati R bat, bider V, N bat. Eta hori ikusten duzu problematxo bat. Zarata hemen genuen. Txikia, baina judi, hau ere amplifikatu egiten da, ikusten dute. Sarrerako seinalea bezala amplifikatu egiten da. Seinale zakar bat, kontrolatzen ez dugu seinale bat ere amplifikatzen. Beste honen kasuan, besteneko seinale guztiak baliogabetzen baditugu, hau lurra izango zen, VO izan behar da, zuzenean minus VN bi. Hau ez da amplifikatzen, baina hor dago. Eta bi resistenzien tensio, zarata tensio batutzen da, bat amplifikatuta eta guzti. Orduene, guk ez dugu kontuan hartu behar, baina jakin dezagun hor egon daitekela, eta gu ere hori amplifikatzen gabitzala. Eta hor txigeratu behar geha, ideia honekin. Gogoratzazue, nondik sortzen da tensio hori? Temperaturaren ondorioz ditugun karga libre horien mugimendu aleatorio horren ondorioz sortu daitezken tensio diferentzia azkarrak dira.
Listo. Ez dugu gehiago ikusi behar, zaratari buruz. Problema gehiago. Problemas. Ia, irudikatu zagun beste problema bat. Sei, bi. Hemen izen burua gero jarriko dut. Hor duzue, baina gero jarri behar dut. Problema. Bazabiltzate diseinatzen zuen txartela bat, sensore batzuen irakurketa biltzen ari zarete, proiekturako behar izan behar duzte hori prozesatzea, amplifikatzea, errore seinaleak ateratzea. Tensio bajuko sensoreak edo seinaleak zabiltza diseinatu behar ditugu demagun. VS, seinale bat, sensore bat daukagula hemen, bere RS-rekin. Eta sensore horrek demagun irakurtzen dugula edo kargatzen dugula karga bat. Ez gabiltza horrela, baina demagun simplifikatu dezakegula sensoreen irakurketa hemendiko nutza, ez dakize luzerarekin, errestentzia hori kargatzeko VS honekin. Baina hau daukagu ez dakize inguruan, ez dakize industrial inguruan, eta hemen ondoan badaukagu motor potolo bat, potentzia handiko motor bat, elikatuta iturri, potentzia alduko iturri honekin, hemen. Inguruan dago. Gure tensio bajuko zirkuitotxo hemen, eta hemen potentzia altuko eta tensio altuko beste hau. Ondoan. Lehen da bizikoa. Demagun nahiko ondo daudela. Begira, ondoan daude ez da? Metal isolatzailea. Hemen daukaguna, kable hori da metala. Beste kable hau da metala. Eta hemen daukagu isolatzailea. Eroalea. Eta hemen isolatzailea izea. Isolatzailea. Bale, metal hori fina da. Haure bai fina da. Eta hori ez da kondensadore bat. Baina estruktura bai berdina da. Oso kondensadore xenebera, zakarra, txikia, hori ez dira plakak. Baina existitzen da. Eta naiz eta kapazitate oso txikia izan, ez da zero. Irudikatu behar dugu problema hau, nahiko gertu daudelako, horrela xe. Gertu daudelako. Inguruan daudelako bi zirkuituak. Kapazitate bat sortu behar da hemen. Txikia, baina kapazitate bat. Piko faradi ingurukoa. Osa, ez da zero. Txikia. Baina horrela xiko kapazitate bat izan ditzakegu, kable hauek nahiko gertu baldin badaude. Hemen gertatu bertan beste zerbait, izan berda. Hemen tensio bajua. Zirkuitu tensio bajukoa, beste hau tensio altukoa, orduan hemen bi kable hauen artean tensio diferentzia bat izan behar dugu. Egon berda. Eta, tensio horiek ezberdinak baldin badira, hau, seinale alterno bat, hau seinale motal bat pixkanaka aldatzen, hau da, tensio hori. Aldatzen baldin badago, kapazitate bat baldin badaukagu, hemen intensitate bat sortu behar da. Interferentzia, intensitate bat esan behar diogun, hauxe. IMI kapazitate parasitu honetan. Nora bide horrekin. Eta zero ez denez, zirkuituara sartu ez zaigu. Eta zirkuitu hontara sartu ez zaigu.
baliokide honetan, begiratazu intensitate hori banatu behar zaigu bi hauen paralelo honetan, eta eragin behar digu tensio bat intensitate horrek gure zirkuitoan, gure seinalearen zirkuitoan, hemen, VO, demagun hemen dagoela VO, bere eraginez, interferentzia horren eraginez, tensio bat sortu behar zaigu hemen, guk ez dugula nahi, guk UBS nahi dugu, baina honen eraginez, IMI horren eraginez sortu behar zaigu tensio bat, intensitate hori banatzen bada birrestentzia gaitan, izan behar da, IMI, bider, hau, ez dakit ondo dagoen, RS zati RO gehi RS. Hau ez. Hoi da mendik pasatzen dena, ez? Kaunitate hauek ez dira ibider herri izan berko zan. Intensitate pasatzen zaiguna. Vale. Intensitatea da mendik datorrena. Hori bider RO izango zan. Usteot, Usteot, teorian ere gaizki dagoela. Horrentxe konturatu naiz. Usteot. Ez doan porta. Gauza da. Gertutasun honengatik, kaparizitate honengatik sortzen zaizkigun intensitatea, bihurtu de berda. Tensio bat hemen ez duguna kontrolatzen. Balio ontakoa. Honen resistentzia hauek altuagoak eta baldin badira, pues hemen gertatzen zena, amplifikatu dezakegu eta arazoak izan ditzakegu. Vale. Bai, teorian uste horrela esan gaizki dagoela, eta bider RO izango zen. Hau da, intensitatea hemen pasatzen dena, bider RO tensia. Bai, uste horrela esan dela. Orduen hemen egoera okerna zein da? Begiratzazue hau. Hau, altuago baldin bada, orduen eta problema gehiago. Orduen, kontuz edo, ojo, kuidau, kontuz, aldaketa azkarrekin. Aldaketa azkarrak baldin badira, intensitatea altuago izan behar da, eta arazoak handiagoak. Akoplamendu kapazitiboa. Hau izan zen, deskribapena. Eta nik ikusi behar dugu nola saiestu dezakegun hau. Saiesteko modu bat. Hauxe, nola saiestu. Nola saiestu. Holaxe, marraztu behar dut berriz dena. Bai. Azka joan gonez, berdina marraztu behar dut da. V motor, motorra, gure RS, RO, VS, join baxuxo. VS, RS eta VO. RO barakatu. RO, RS, VS. Nola saiestu? Babestu gure potentzia bajuko zirkuitoa eta bildu pantalla batean, pantalla metaliko batean, koaxialen antzeko batera. Hau biltzen badegu horrexiko pantalla metaliko batean, igual horra marraztuko dut. Dena, horrelaxe marraztuta. Hau xe horrela bai. Metalikoa, akoplamendua pantalla horrekin izan behar dugu. Hemen izan behar dugun tensio horren aldaketen ondorioz hemen sartzen den intensitatea horrein ez zaigu ailegatu behar zirkuitura eta pantalla horretatik joango zaigu. Pantalla metalikoa. Gure potentzia baxuko zirkuitua babesteko. Pantalla metalikoa. Garrestia da, asunto, orduen guk pensatu beharko dugu, merezituen, edo ez?
ezabatu behar dute hau. Beste problema bat. Problemak ez dira bukatu behar gaur. 6-3. Izena horreintxe jarriko diot. 6-3. Demagun egoera berdina daukagula. Motorra. Hor tensio alterno batekin horre buelta kanpinak aztakatzea abiadurara, eta gure seinalearen zirkuitotxoa, hemen inguruan, horrela irudikatuta, beti bezala, RO. Beste ikuspegi bat. Zirkuito honek, intensitate altuekin egiten du lana, eta zirkuito honetatik intensitatea pasatzeagatik bakarrik, eremu magnetiko bat sortu behar da. Eremu magnetiko bat izan behar du honek, bere intensitatearen ondorioz. Honek ere bai, baina txikia da. Baina honek bai, nahiko potentea. Irudikatu behar dut hori. Bere forma izango du, baina bakarrik jarri behar dut, hemendik sortzen dena, eta hemendik pasatzen dena. Demagun norabide honekin sortzen dela. Eremu magnetiko bat. Hori ere ezin da saiestu. Elektromagnetismo horrelaxe da, naturak horrelaxe funtzionatzen du. Intensitate baldin badaukago, zirkuito hori iman bezala imanean bihurtzen da, eta eremu magnetiko hori izan behar dugu. Eta eremu magnetiko hori gure zirkuito ontatik, azalera ontatik pasatu ez zaigu. Hemen. Orduan, kalkulatzen badegu, azalera ontan daukagun eremu magnetiko hori, fluxu magnetiko bezala kalkulatzen badegu, phi, eremu magnetiko bat daukagunez, azalera guzti honetan integratzen badegu, eremu magnetiko hori, eremu horren eragina zirkuito honetan daukagu, fluxu magnetikoa. Bale? Ben gauzak, eldiri baldin badaude, ez da pasatzen ez ere. Hori hor dago, eragina hori hor dago, pasatzen da hori, eta zer. Problema da hause, berriz, hemen, intensitatea. Aldakorra baldin bada, motorrak behar duten bezala, aldakorra baldin bada, fluxu hau izan behar da, intensitatearen ondorioz alde bat, orain horrela, gero bestaldera, handiago, txikiago, hau da. Hau, denborarekin aldatzen bada, gertatu behar zaigu, hemen beste zerbait zaiezina dela, natura horrelaxe delako. Azalere bat baldin badaukagu zirkuito honetan, hau bihurtu behar da, tensio batean. Eremu magnetiko honen aldaketa horiek eragiten dute hemen, tensio bat aldatzea. Berriz. Ondoan baldin badaude. Eta hori, irudikatu behar dugu problema hori, tensio iturri sartu behar dugu, zuzenean hemen. Beste kalkulatu dugun bezala intensitatearen arabera, tensio horren eragina, zirkuito honetan funtzionatu behar du horrelaxe. Hemen, tensio iturri bat izango bagenu bezala, VMI. Horrelaxe funtzionatu behar du. VS, RS, RO. Eta bere eragina, hemen behar dugun tensio horretan, zuzena izan behar da. Kasu honetan, bagabiltzak kalkulatzen, irteeran, interferentzia horren eragina izan behar da, erresistentzia horiek serien daudenez, VMI, bide erresistentzia horiek serien, bide RO, zati RS, gai RO. Hor dagoela, erakusteko bakarrik, formula hauek ez dira beharrezkoak ez zertarako. Honen mugimendua, sortzen du hau, eragina horrelaxe irudikatzen badegu, irteeran izan behar dugu tensio bat kontrolatzen ez duguna. Hori gertu dagolako. Berriz ikustazue. Berriz noiz. Aldaketa hauek
altuak baldin badira, oraindik okerrago. Osea, berriz aldaketak. Altuak baldin badira, kontuz gehiago izan beharko dugu. Frekuentzia altuak edo aldaketa altuak dira problema handiena egoera hauetan. Problema guzti hauetan oraingoz. Nola saiestu? Akoplamendu induktiboa. Akoplamendu induktiboa. Nola saiestu? Nola saiestu akoplamendu induktiboa? Modu bat baino gehiago. Honi ere, pantalla jartzen baldin badiogu, zirkuitu hau isten badegu pantalla metaliko batekin, eremu magnetikoa ez tegile gatu behar, azalera ontara. Beraz, hau saiesteko lehendabiztiko metodoa, baliagarria da ere bai kasunetan. Pantalla magnetikoa, metalikoa. Baina esan dizuen bezala nahiko arestia da, horre material asko behar dugu hor biltzeko, material hortakin. Egin ezakuzuguna da, hause, eta hemen erizen buru bat jarri behar dut, hause egin behar dut. Marraztu behar dute berriz gure zirkuito osoa, tita batean. V motor, RS, VS, eta begira, zer egin behar dudan. Kabletxo hauekin, hause egin behar dut. Nastu behar ditut horrelaxe. Egin behar dute buelta, beraien artean. Elegante. Horrein azalera, ez daukat gu horren azalera garbia. Hemen honek bera eremu magnetikoa jarraitu behar du izaten, eta hemendik pasatu behar da. Adibidez, hau hemendik pasatzen jarraitu behar du. Eta beste ondatik ere bai. Berriz. Baina, hauek buelta manik daude. Igual argazkian ez da ikusten, baina hori daude trentza bat eginda. Orduan, kalkulatzen badegu fluxu magnetikoa hemen, atera behar zaigu fluxu megabat. Eta hemen kalkulatzen baldin badegu, azalera hori buelta manik dagoenez, atera behar zaigu antzeko fluxu bat, baina negatiboa. Hemen adibidez fluxu 3 positiboa, hemen fluxu 4 negatiboa. Orduan, fluxu magnetiko osoa, ez dakite, bolotxo bakoitzarekin balio gabetzen da. Binaka joaten da balio gabetzen. Hauek aldatzen baldin badira, honek eman behar du tensio bat positiboa, honek tensio bat negatiboa, honek tensio bat positiboa, honek tensio bat negatiboa, eta guztiak osantzekoak izan behar dira. Berain artean joaten dira balio gabetzen. Orduen metodoni, eroaleak, kableak, kizkurtzea, txirikordatzea. Txirikordatzea, izen polita, Txirikordatu, eroaleak txirikordatu. Askotan ikusko dituze horrelaxeko kableak bilduta, da saiesteko problema hau. Egiten duguna da, fluxu magnetikoa bakoitzaren, azalera bakoitzaren fluxu magnetikoa binaka balio gabetu gutxi gora bera, berdinak izango balira. Eta problema hau saiesteko hirugarren modu bat ere badago. Kasu honetan. Akoplamendu kapazitiboa saiesteko modu bakarra pantalla. Eta hau saiesteko hirugarrena ikusi behar dugu. Ez behar hause. Hemen, tensio sensore bat erabili beharrean, intensitate sensore bat erabiltzen badugu,
Kotxearen adibidean, ez dut gogoratuko, baina abiaduraren sensoreak 0-tik 200 km dura neurtzen zuen zerbait, eta ematen zuen intensitatea 4 miliamperetik hogeira. 4 miliamperetik hogeira. Ez dakik gogoratzen duzuen, baina hori gero 0 bihurtu genuen, eta bar. Horrelaxeko sensore bat erabiltzen badugu, bere erresistenziarekin, RO, intensitate sensore bat, bai, hitz sensoreak erabili, hemen ailegatzen baldin bada problema hau, horrelaxeko tensio iturri bat sortu baztegu, VMI, baina, naizta zirkuitu honetan, tensio hau izan hemen, irtera horretan ze tensio izan behar dugu beti, aixola gabe zenbat balio duen, begira, IS adar horretan VO izan behar da, RO, bider IS, aixola gabe honek zenbat balio duen, intensitate sensorak erabiltzen baldin baditugu, erresistentzia honetan tensiora bihurtzen dugunean, honen eraginaz daukagu. Hemen izango ditugu tensio ezberdinak, honen arabera, baina hemengoa finkatuta dago, honi esker. Eta badaude, esan bezala, kotxearen adibide horretan erabili genuen sensore hori estandar bat da. 4-20 intensitate sensoreen estandarra. Eta zergatik 4-20? Bueno, badauka honek zergatia. Sensore horiek, 4-20 intensitate sensoreak. Egon behar dira neurtzen edozein parametro fisiko, abiadura, presioa, proiektuko presioa, emaria, temperatura, edozein nahi duguna, egon behar dira neurtzen, eta bihurtu behar dute proporzionalki intensitatera. 0, parametro horren zerroan, 4 miliamper eman behar dituzte, eta maksimoan 20. Holaxe. Kotxearen abiadura nauxe erabili genuen, abiadura neurtzeko. Zergatik hau? Zergatik hau? Horentxe. Parametro fisiko hori baldin bada 0, intensitatea da 4 miliamper. Demagun hori bihurtzen degula 0,4 voltiotan sensoraren egokitzapenean. Ez dakit, demagun, adibidez. Suposatu sensorea apurtzen dela. Sensorea apurtzen bada, intensitatea 0 izan behar da. Ikustazue, badaukat, modu bat jakiteko noiz dagoen funtzionatzen dagoen bitartean egon behar da ematen intensitate bat, 4 baino gehiago. Baina apurtzen bada, 0 ematen badu, hori esan nahi du, ez dagoela funtzionatzen duen, apurtuta dagoela. Edo eta tensioa, baldin bada 0 voltio, hori apurtuta dago, eta kontuz, sistema guztiak gertu behar dugu, eta begiratu dezagun zer ari den gertatzen. Hau da, tarte hau da, detektatzeko, sensorea apurtzen den, edo ez. Problema gehiago. Bai, problema gehiago. Bost minututan. Venga, bai. 6, 4. Akoplamendu irradiatua. Hemen denbora guztian daukagu. Potentzia altuko zirkuito hau, 5 minutotxo eta bukatzen dugu da atzena. Intensitate aldatzen, aldaketa horiek eragin dezakete tensio hauek, kapazitateari bai.
egin duelako bere kapazitate bat, eremu magnetiko bat, gauza da, eta elektromagnetismoa ere bai horrelaxe da, hemen baldin baditugu kargak aldatzen, horrek eragiteaz gain, kapazitatea, eragiteaz gain, eremu magnetiko hori, erradiatu egin behar du energia. Uhin elektromagnetikoak bezala. Antena bezala. Antena bezala funtzionatzen dago ere bai. Eta, gauza da, antena bezala funtzionatzeko, antena eraginkorrenak dira frekuentzia horre daukan longitude onda, uhin luzera, zati bi. Orduan, frekuentzia hauetara direla nahiko motelak industrian, beharko genuke, hau antenan bihurtzea, antena hoerenan bihurtzea, hau izugarri luzea izan beharko zen. Zeren, frekuentzia horietara lan dadala frekuentziaren kontrakoa, argiaren abiadura, zati bi hori bide frekuentzia, frekuentzia motel horietan direla oso txikiak, antenak oso handiak izango ziren. Baina hor daude ere bai, hori irradiatzen dago. Orduen hemen ere, arazoa izan behar da, frekuentzia hauek altuak direnean. Frekuentzia hauek altuak direnean, zirkuito hori egon daiteke funtzionatzen antena bat bezala. Frekuentzia hori altua baldin bada, uhin luzera txikiagoa da, eta problemak izan ditzakegu, berriz. Eta hori, arrazak izateko, zirkuitoak ez dauka ondoan egoteagatik. Gauza da, txartel batean, zentimetroko batzukak direla, txartel arrunta edo estandar batean, txartel batean, zirkuitoak direla zentimetrokoak, hor, nabaritzeko, irradiatutako seinale horiek nabaritzeko bertan, izan beharko ziren, ehun megahertzioko frekuentzia baino altuagoak. Altuagoak, bai, horrela jarriko dugu. 100 megahertzioko baino altuagoak, hori asko da. Baina hor dago. Frekuentzia txikiago baldin bada, hori ez dituguna balitu behar, baina horixe dago gertatzen. Eta gauzak azkarrak egiten baditugu berriz, kontuz, abiadurarekin. Eta horrela, dena bilduta, ondorioak, 6 eta H dena. Problema guzti honen bilketa, ondorioak. Hemen, hauek ikasteko, eskatuko dizuegu, deskribatu akoplamendu kapazitiboa eta nola saiestu. Hoi da, galdera tipikoa, deskribatu akoplamendu induktiboa, irradiatua, ez dugu galdetu behar. Eta nola saiestu, hiru moduak edo, teorikoki galderak egon daitezke hemen eskematxo hauek argi izan, eta nik uste dut nahiko errasak direla, ondorioak. Bendabizikoa. Zarata, hor dago, ez dindu ezerrez egin, ezin da saiestu. Ezin da saiestu. Badakigu, ulertu dugu, zergatik, ezin da saiestu. Interferentziak beti izan behar ditugu, hemen bertane, hemen sareak 50 eta ditugu. Horiek irradiatzen dago, gertu baldin badago aklopamendua egon behar da, gure zirkuitu horrelaxeko zamarena baldin badago sartu behar zaio indukzioa, hemi. Eta problemak izan behar ditugu, interferentziak izan behar dira, altuagoak gauzak azkar baldin badoaz. Frekuentziak azkar baldin badoaz. Kapazitatearen kasuan, bestearen kasuan, hori da problemak. Bai, akoplamendu kapazitiboan, induktiboan eta irradiatuan. Abiadura altuak dira problema. Edo abiadura altuak ditugunean, ailega batu behar dira seinaleak, gure seinale zirkitura. Zer egin beharko dugu? Babestu ikusi dugun bezala,
abestu, txirik ordatu, pantalla hori jarri, edo eta urrundu, bai. Urrundu hemen dena gauzak gertu jarri dizkizuen nik, problema ikusteko. Urrundu ditzakegu, abestu, baina, bueno, eskotan mugatuta gaude. Eta hala ere, inoiz ezin izan behar dugu, emi ere, ezin da dena saiestu. Beti izan behar dugu zerbait. Osea, guztia ezin dugu garbitu edo saiestu edo beti ailegatu ez da zerbait. Akoplamendu txikiri mandun baitetik edo eta hau da egoera elektronikan. Zarata beti egin behar da hor. Eske zarata ez bagendu izango, egin ezaken lana seinale txiki egin mikrovoltikoak, baina eske horre zaratarekin naztu behar dira. Eta hauek ere, pues, ezin izkoaz dena saiztea. Bale, atxena ingo dugu eta ikusi dezakegu gero zer egin dezakegun.